Don, kikilikon, saltzapika, tortolika, de buluzon. Aitona Martxelon, Amona Martxelon. Zango aldiegu berriz ere! Arratsaldeon! Esango aldiegu berriz ere! Arraskamelon! Arraskamelon esan dugula, enteratu ere! Gaur oso pozik gatoz. Balak izeratik gatozen pozik. Txatxua den tipo hau, Beti nola ibiltzen garen Txiribiton kejatan txirri alproja horrek gure diruak beran nahi dituen gauzatan gastatzen dituelako? Hemendik aurrera, gu gastatuko ditugu. Gure gustuko gauzak! Txupatxusak! Txikleak! Bokadillo gatak! Globo hondiak, ikaragarri hondiak! Ferietara joango batzuk, baloiak ere, baloiak! Dena! Eta gehiago baitik ere! Badakin nola. Xerpas konteari idatzi zio bat eta esan ikastalditxo bat emateko eskutitzez. Eta erakuntzen zidak gauzak nola ostutzen diren. Eta ikusiko dit txirri horrek. Hartuko zio bat kartera eta txosak euro gastatuko dizkeu. Gauze bat inbiarri hau txirri datorrenean gu borrokan ibili. Horrela bera, etorriko duk gu pixkat aldentzeko eta zup, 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 zup. Zaude, tegeldi, meserez, Txiribiton, mirri honelako txiki izanik, egon zaitegeldi, kontxo, gizajuak. Oh! Beti puilanka. Zergatik era... Asarre, gaur gaineraz bentsat berri hon bat nekarren, mirri eta Txiribiton. Bai, oso berri hon bat. Bai, zer ergi. Txin, diruaren hotza. Bai, hortik diko. Esango dizuela mirri eta Txiribiton. Gaurkoan, ze? Kontxo. Mirri? Zer? Txiribiton? Boi? Ba dirua falta zeidala? Dirua falta? Ez du trampa bat izango, Ez da trampari. Ni hona sartu nahi zenean, dirua neukan kartera nuen hemen boltsikoan eta bain ez dut. Eta hemen galdu behar izan. Zegiat? Fantasma bat ez baldin bada izan? Ez dago fantasmari. Mirri, Txiribiton, guazen hemen nunbait egun behar duta kartera, guazen lagundu iezadazu emeserez. Bilatik behar da? Ea Txiribiton hankazpian baute dago, Ez dago? Ez ere? Ia hemen iztarpian? Ez da inotik egartzen.
Zurik ez da bertzen? Nolako lapurrak dauden egun, Baina Mirri eta Txiribiton lagundu behar didazue, bai ala Bai, laguntzen ari gaitu. Laguntzen ari zarete? Bai, geunera. Aizaki, majo! Bai? I oso pozikago, ez da? Oso pozik. Oso pozik, ez da? Txin, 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 iruaren notxa. Bani ez! Txintxon, txintxon, en el cabezón. Dudarik gabe, hemen ez dagonez behintzat, sartzerakoan utzi behar izan dut. Beraz, banoa begiratzea, Ta zuek ere bila zazue mendik. Segi, kasi akabatu iten lauketa. Nolako gauzak erosiko ditu utxileko. No. Ara nolako usaila duen. Xermanta, erosiko dizkiagu. Elatuak. Tutin frutikoak. Eta gero, zantziateko oso helatu goxua daudela, txorixo papronakoak. Goxua ditu. Eta zer gehiago erosiko diagu. Pelota pare bat. Horen aduk sorpresa. Zer dagoen esakite hori. Sorpresa. Endu... Mirri, Txiribiton! Lastima. Baina ez duk azaltzen. Ez da azaltzen? Beraz, Mirri eta Txiribiton, merienda gabe gelditu nauk. Merienda gabe. Merienda gabe. Meriendatzeko asmoan. Kontxo! Beraz, zue zenuten kartera eta neri honelakoak egiten, Merienda gabe, noski gelditu nahi zela merienda gabe. Baina zue gelditu zerete batez ere merienda gabe. Neu diru honekin, irurontzan merienda bat egiteko asmoa bainuan. La furralenak! Naiz gun meriendari gabe geratu, haurtxoak ala ere etorri zaizkiko. Eta ebetxeokagu Josu Artetxe. Behatzi urte, Eta ni bezaina handia, baina. Aizu Josu, esan diguzu, a ber, nola esan duzun, artologia ikasi nahi duzula. Bai. Horra zer da artologia hori, artoa nola eriten dan eta, Ez. Astrologia izango da orduan? Ez. Hemen ez jarri arrosko, Telebista gure txeratu eta arrosko jartzen zaigu, ba? Zer da, ba, Jean? Astrologia. Astrologia? Bai. Eta hori zer da? Astrologia da, Ba... Esankotxo. Eskar. Zer da, astrologia? Ikusten da, zeruen dauzen goizak. Zeruan dauden gauzak ikusten dira? Bai. Hori da, astrologia, Eta ze gauza daude, zeruan? Engeruak, kerubinak, zer? Eta, estrellak. Estrellak. Horiek ikusten dira, zer alako matraileko bat ematen digutenean edo, ez? Bai. Horda, ez daude zeruan? Izarrak esaten da, nira, Gernikan estrellak esaten da duzu. Ez, izarrak. Izarrak esatu duzu Gernikan ere, jakina. Aizu Josu, gaina Gernikan izar asko ikusi zen dituzten, garai batean. Bai. Baina hain, itxaropen izarrak ikusten dira Gernikan, ez da? Bai. Nik baiez, uste dut. Josu, kontatu behar dugu txiste bat. Nolako txiste? Polita. Polita. Edorra?
Edo no? Bai. Grazia aldu. Bai. Zen batek egingo du farra txiste horrekin. Ba, gustatzen jakinak. Niri esate bateko gustatuko alzait. Ondin duzu kontatu. Orduan, kontatu eta belaxe jakingo du. Esaten dio semeak aitari, aita, nire hundien aizenean amumarekin eskonduko naiz. Nire amarekin, nola eskonduko zara nire amarekin ba? Zer nola eskondu zinen neurearekin ba? Nola diteke, neskatil batek, handia izatean, bertsolaria eta dendaria izan nahi izatea batek. Xean nola diteken hori? Ba, Bertsolari? bai, Eta dendari? bai. Ze eratako gauzak salduko dituzu denda hortan? Ba, frutak, Frutak? bai, Sei. tomatia, Tomatiak, oso osuak. ura, Ura. bai. Ta? Gaietak, Galletak, oso osuak. Bai. Txokolateunak? bai. Garki, sei. Turroia, Turroia. gibela, Gibela. okelia, Kelea. Zuk orduan ez duzu denda bat jarriko, Supermerkatu bat jarriko duzu hori dena galtzeko, Eta gauzak bertxotan salduko dituzu? ez? Orduan ez zara bertsolaria izango? Bai. Jai egunetan joango zera herri bertsoak botatzen? Bai, Badakizu bertso politiak botatzen? bai. Bota nazu bat? Eixi esu bota nahi? Zeratik ez? Nauzu maite? Nauzu maite? Enauzu da mautene? Ez? Izanoko laenak ez du mirri maitatzen. Baina xeratu iten nahi. Eta bain kantatzen usten ez badizut zer? Aixoiz bajola? Ba, oain uste dizut kantatzen. Kantatu. Hemen daude nirekin, beste bigin neskatxo, zona dira, baina batzutan, ez dira portatzen ondo, ikastola nabini, oso ondo portatzen, na batzutan, nahi portatzen, behar da modu gonia, agur dondok ikilikon, beste egun bater arte, torriko naiz beste batetan, zueri bizitatzera. Ez dakit, berriz ere, etortzen utziko dizudan, ni maite nazula esaten baduzu berriro. Baina tira, ea zenbat pustarri eman dizkitzuten. Asko! Bederatzi batetik gehi 15 pustarri! Zenbat aizpa dituzula esan duzu? Bi, Bi aizpa. Zurekin 3. bai, 3 aizpa. Dena denezeate donostiarrak ez da, edoia? ez, Edoia Agirre ez da donostiarra, nongoa da. Gernikakoa, Bestela izango zinetezke, Donostiako 3 damatxo. Hain dira, Gernikako 3 damatxoak. Aizu, edoia. Eta nolako borroka kantolatzen dituzue etxean, 3 aizpan artean. ez bi artean, Bi artean bakarrik, bestea Bai. paketsua da orduan. ba, Zeinen artean. erdikoa eta ni gaziratxeta ni. Erdikoa eta zu, handiena jakina, azarrena, Horrek indara handia dauka. Ta, nolako borrokak izaten dira. Ba, ostikoa jo, Ostikoa jo? bai, Ta zaplastegoak? ez,
Txaprasteko. Ta matorrailekoak? Bai, Bai. Kontxo, eta odola ateratzen duzu eta odena? ez. Odola atera ez. Borroka txikiak izaten dira. Bai, Eta hortzak puxatu? ez. Ez. Hobe izaten da, Gero klinikan gasto hondiak egoten dira bestela, Bai, Eta zeintzu dira zure aizpa? Esan duzu? iratze eta igone. Iratxe eta igone. Ez dago ezki, horretxeatik jaina. Beste biak nola i bat ezazten diran, neska honi, idoia izena jarri beharren, edoia jarri diote. Piskat aldatzen, eta bestela danak i batekin, Bai, Astoren arrantza emango luke. Luke batzirik. Eta txintxuak aldira. bai. Behin, zarrena nolakoa da. Ba, beste baino ona ba. Bai, Bai. Eta erdikoa zer da, pixka petrala? Bai, Alprojatxoa, Zango diogu egunen batean etortzeko eta emango diogu adarki, ipurria. Dena den zu zertara etorri zara ona. dantza egitera. Bontza egitera nolako dantza? Baiet fandango. Baietz fandango politxe eder bat, ea ba, egintzazu dantza. Ea zenbat puxtarri gure dantzarinarentzat. 6 batetik gehi 8, 14 puxtarri. Basoa ez, oiana. Oiana, kontxo, banionik. Eta neskati lau ere, pika taldekoa, Bai, Nik, egia esango izut, pika taldekoak ez ditut oso maite. Maite ditut, baina pixka bat. Gehiegi ez. Zuk mirri maite alduzu? ba. Ez tarritzeko arunik pika taldekoa gutxi maitatzea. Haizu, lekeitio tarra zara? Bai, Nolako herria da hori, lekeitio? polita eta ederra. Polita eta ederra. Eta jendean nun bizi da lekeition? Etxeetan, Kontxo, etxetan bizi da. bai, Eta jendeak lan egiten aldu lekeition. bai, Zeratako lan egiten du? ba, dendetan, Tintetan. periodikoa saltzen, Periodikoa saltzen, merkatuan, merkatuan, besterik ez dakit, bestik ez dago? ez, Lekeition apaizik ez aldau esate bateko. bai, Bai, zen badaude. ez dakit, Bat terdi. ez, Eta udaltzainik baldago. bai, Bai, zen badaude. ez dakit, Otxo kontatu indiar dira. Kalean zoatzen ez dituzu kontatzen. ez, Bale, galea zita dago udaltzainak ez kontatzea, Kontatu inbehar dira, 1, 2, 17, kontatu inbehar dira. Jakina. Haizu beste galderatxo bat. Nun dago lekitxo? Itxasertzean, mendiaren puntan, lurrazpian, nun dago lekitxo? itxasertzean eta mendi artean, Bietan? bai, Eta bustiten alda? ez, Ez da bustitzen? ez, Baina kontxo, itxas gaiztua dagoenean? bez, Ez da, Zer daukazue, parasola handi bat? ez, Zer daukazue ba, ez bustitzeko? zer ere ez, Itxaso legorra alda ba, zea legitxokoa. ez, Kontxo, ez haren eska. Koru batean kantatzen duzula esan diazu, ez da? bai, Ze koruan? itxasoinua, Lekitxon itxasoinua. Eta zuzendari onona omen daukazu, ez da? ez, Ez zuela zuzendari onona, ez, Bai, kontxo, esan diazu, gorka sierra edo. bai, hori da baina gaiztoa da, Gaiztoa dela. bai, Zergatik da gaiztoa. ba,
Txintxo esan. Etxera eta bidaltzen duelako. Etxera bialtzen du, ene Maria eta Jose. Orduan guazen azkar gu etxera bialdu baino lehenago ere. Zuk egin behar duzu dantza poli bat, ezta? Bai. Lantzeko dantza. Bai. Egin zazu. Zenbat pustarri dauzkagun, gure neskadik politarentzat, oianarentzat. Saltzeroak oso urri. 3 gehi 6 9 ala ere. Aritz. Bai. Aritz Alberdi. Bai. Baina esaidatzu nola diteken, haundi izatean, maixuna izan izatea. Guztiz zaidalako. Maixu izatea? Bai. Musikako maizua. Musikako maizu? Musika besterik ez zenuk erakutsiko. Bai. Bai ala ez? Gauza gehiago erakutsiko zenieke horrei? Ez. Matematikak? Ez. Geografia? Ez. Eta lenguaje edo gauza itxusuri? Ez da ere. Maitxu txintxoa. Eta musikan, ze erakutsi diteke musikan? Ba, pianoa eta... Pianoa. Bai. Eta zer gehiago? Akordeoia. Zer? Gitarra. Gitarra. Solfeoa. Solfeoa. Txirula. Txirula. Biolina. Biolina! Biolina, ze bolina. Eta guzti horiek baldak izkizu jotzen? Ez. Zein dakizu jotzen guzti egin artean? Pianoa. Pianoa jotzen dakizu, Bai. Ondotxo? Nikola pixkot, albotik ikusita, Beethovenen antza aurkitzen dizute, Bai. Igartzen da beraxi. Eta orduan gaur, uste musika pixka bat egitea etorriko zinela, ez? Bai. Zer eratako musika? Kantatzera. Kantatzera, Bai. Kontxo, kantatzera. Eta zer kantatu behar diguzu, baba? Bizi euskaran. Bizioa? Nola bizioa? Men bertuteak kantatu behar dira, ez bizioak, Bizi euskaran. Bizi euskaran. Bai. Hori iten dugu guk, Euskaraz bizi, Kontxo, badakite gure ikusleak ere, ezta? Bai. Bizi euskaraz, kantatu ba. Iak elkartu gara euskararen inguruan, jolas kantutan arituz gero, geurea da seguruan, gauza hoberik dudarik gabe, ez da bilatzen munduan. Bizi euskaran denok esanez, niri euskaraz mesedez, gaztelduak zaharrak ere elkargoratu euskara, gure ikastolan asmo horrekin lanean ari baikara, aurrera jator euskal langintza, euskara biziko bada. Bizi euskaran denok esanez, niri euskaraz mesedez. Oso ondo erakutsiko diezu zuri ikasleei, Oso ondo kantatzen baditu, nik uste milioika pustarri emango izkizutela, Hemen azarre zaizkigu saltza eta pika. 6 alde batetik eta 3 bestetik 9 jantxo, 9 pustarri. Maier Aretxabaleta. Aretxabaletako altzea. Ez. Ez da Aretxabaletakoa, Tu baba. Legetiokoa. Lekitxokoa, badakit. Zea, apaizik ez da herri hortakoa, ez da? Bai, badago epesek. Badira, gexura esan digu orduan zuen lagunak,
Zuk baldakitu zenbatu daltzain dagoen? Ez. Kezki, kontatu egin behar dira. Jai egunetan, kalean jolastea gustatzen zaizula, esan diguzu. Bai. Eta saltzara bada zikintzen. Batzutan. Ni ere bai. Eta amak esan dizu herri eta egiten. Batzuetan. Neri beti. Eta nolatan zikintzen zara? Bustinez eta hola? Ez. Nola? Jausten naizenean posutzetara eta horrela. Putzutara? Bai. Pisti-plasta ibiltzen zara putzutan? Ez. Nola ibiltzen zara? Prosto-pustu? Ez. Plasta-pleste? Ez. Nola ibiltzen zara putzutan? Hola, arna sartzen? Ibiltzen zara putzutan? Bai. Kontxo, baitu ingazara, Urazpian ez dago arna sartzerik, Oxigeno eskafandrakin joan barko duzu, Aizu, Maier, nortzu bizi dira zure etxean? Jende asko bizi omen da. Bai. Esan zenbat. Ni, nire neba, nire ama, nire aita, nire amona eta nire aitona. Tanak aldituzu zureak. Bai. Zure propietatekoak? Bai. Bai, Bai. Eta etxe handia izango duzu orduan. Ba. Arrunta. Bai. Eta nola kabitzen dira denak? Frigorifikoan sartuta denok? Ez. Ez? Batzu frigorifikoan? Ez. Ez? Inor ez dago frigorifikoan? Ez. Zer daukazue bada? Frigorifikoa hutsik? Ez. Janariekin. Eta edariak? Bai. Eta zu txintxu izaten zara noski aitxon, tamoño eta matxotate eta nebata denekin ez da? Bai. Gurekin ere txintxu izan eta jo txirula ondo denok entzun dezago. Osondo, bai jauna, ea zenbat pustarri ematen diguten. Ea Pusterri, ea zurreria ze punturaino iristen den, 4, 6, 10 Pusterri. Belaxe gaude berriz ere ikusteko debuluzonen bigarren zatia. Ez da gauze erraza, kirikiriken, ez da gauze erraza, ama gezurtatzen. Kirikiriken du, dena jakiten du, kirikirikin, zelan badakik. Kirikiriko, koko, atzikiak esaten dio. Kirikiriko, koko, dena esaten dio. Euritan makutsik, kirikirika, euritan makutsik, ibiltzen bagara. Kirikiriken du, dena jakiten du, kirikirikin, zelan badakik. Kirikiriko, koko, atzikiak esaten dio. Kirikiriko, koko, dena esaten dio. Putzutan zapatak, kirikiriko, putzutan zapatak murgildu ezkero. Kirikiriken du, dena jakiten du, kirikirikin, zelan badakik. Kirikiriko, koko, atzikiak esaten dio. Kirikiriko, koko, dena esaten dio. Ez dia ontzitik, kirikirikut, ez dia ontzitik harrapatzen badut. Kirikiriken du, den jakiten du, kirikirikin, zelan badakik. Kirikiriko, koko, atzikiak esaten dio. Kirikiriko, koko, dena esaten dio.
plaztaka, kirikirikaitz, bustinan plaztaka, ni ibiltzen banaiz. Kirikiriken du, dena jakiten du, kirikirikin, zelan badakik, kirikiriko, azikiak esaten dio, kirikiriko, den esaten dio. Honela doa ba gaurko Debuluzon. Saltsak 35 pusterri eta pikak 32, 3 pusterriren aldea. Goazen bada Debuluzonen bigarren zatiarekin. Lehenengo frogan saltsa eta pika letra zozketa izango duzue. Mirrik, lehenik, txiribitonek ondoren, zakutxo batetik, zorrotxo batetik letra bat, izki bat aterako du. Eta izkio horren arabera, esan beharko duzue saltsak lehenik, pika gero, abereen izenak esan beharko dituzue. Hitz horrekin, izki horrekin hasten diren abereen izenak, baina ez nola alako abereak. Parteide batek uretan ibiltzen diren abere batena, beste batek lurrean ibiltzen diren batena, eta hirugarrena berriz airean ibiltzen diren abere baten izena esan beharko du. Guztia prest dagonez, Mirri hasi zindezke lehendabiziko izkiarekin. Arranoa, astoa, Aingiro. atuna, ardia, Hatziz! Beste bat atera, txiribiton! Esan? elefantea, egaluzea, Horixe. Elefante. Segi, aurrera! Esan beste bat? Hirugarrena berea, enara, Enara! Beste letra. Segi! zugea, Zugea. Xagua. Segi! zapua, Xagua. sagua, xauzaga, azkena, mosoloa, Musola. Aurrera! medusia, Medusia. Mamu arraino. Mamu arraina. Otro Aurrera! Marama. kitxo, denbora esan beharko. Beraz, eta okerrez banaiz, saltsak 7 asmatu ditu, beraz, 7 pustarri saltsarentzat. Eta pikak 10, beraz, 10 pustarri pikarentzat. Goazen bigarren frogarekin. Bigarren frogan saltsa eta pika, eta hemen albotan ditudan bi arbel hauetan, personai batzuren argazkiak ikusiko dituzue. Oraindik ez estalirik daudelako. 10 estalki ditu arbel bakoitzak. Estalki bakoitzak badu zenbaki bat, zuek zenbaki horren izena esan orduko, nik estalkia kenduko dut. Eta alik eta estalki gehiago kendu, hobeto ikusiko duzu argazkia noski, baina pustarri gutxiago irabaziko dituzue. Ulertu duzuela pentsatzen dudanez, saltsa hasi zindezteke zuen estalki horren zenbakia esaten. Bost kendu. Ja? Pika esan? Ja, pika? Zertxo baita ikusten da. Esan? sortzi, Zortzi? 8. Ikusten da hor. Zortzi. utza, Saltsa, utza. Utsa. Utsa. Pika? Pika? bost, Bost. Saltsa? zazpi, Pika? Izena edo estalki? hiru, 3. Oh. Saltsa? Saltsa.
saltza, zein? Bederatzi. Bederatzi gendu. Ontxo, ez du atera nahi? Zera. Guk badakigu zer den! Guk badakigu zer den, izta? Charlot. Tximinoa. Tximino. Hala da bai, Charlot eta tximinoa, baina noski saltsak lau behar izan ditu, pikak 3 bakarrik. Beraz, saltsarentzat 10 puztarri. Baina pikarentzat 15 puztarri. Eta eten tiki bat egin dezagun eta guazen zuekin, telebista ikusten ari zareten noiekin. Gaurko galdera, aste hontako galdera guztiz erreza izan da, eta badakizue, Txirri, Mirri eta Txiribitonen Tortolika azken diskoaren ale bat irabazteko aukera izango duzue, oso erreza. Gaur hemen azaldu diren argazki hauen personaien izenak ematen badizkiguzue. Oroitzen zareten hortzu ziren, ezta? Idatzi bada, postal batetan 2 personai hoien izenak, Don Kikilikon 625 posta kutsatila Donostiara bidali, eta zozketan agian gure diska berri bat izateko aukera izango duzue. Eta guazen aste honetan sarituak izan direnekin, Mirri eta Txiribiton. Ainhoa Aspiro, Zusurbilekoa! Segi. Txo. Egoitz Dano, Pasai Donibanekoa. Eta Urtzi Baxterrika Bilabonakoa, txalo handi bat irurenkoa. Ainhoa Aspiro, Zusurbildarrak, Egoitz Pasai Donibanekoak, Urtzi Basterrika Bilabonakoak, izango dira aste hontako sarituak. Ea zuek datorren astean zareten. Eta guazen 3. frogarekin. Zaku lasterketa egingo dute, baina zaku lasterketa hau ezin arrunta izan debuluz honen. Horretarako oztopoak jarri ditugu. Eta ez oztopoak bakarri baizik eta bidaia aprobetxatzeko zer egingo duten aurtxoek. Saltsak laranjak, eta pikak sagarrak eraman beharko ditu. Erdian duten otar batetik, norberak talde bakoitzak bere otar garbi horretara. Hemendik 2 minututara, ea nork bildu dituen sagar edo laranja gehiago, nik denbora esan orduko. Hasi! Hasi ezkan? Hasi bat emaitu zue, banaka, Opa! Hai! Denbora baino lehenago egin baitute, ea nork irabazi duen, Mirri? Saltsak sagar guztiak igarri ditu eta gainera, bi laranja! Beraz, eman, ea Txiribiton, bai? Guztiak ere bai, baina asko dira, baina dirudienez, saltsa izan da gehien egin duena. Beraz, saltsarentzat 15 puztarri, eta pikarentzat onak izan direnez 12 puztarri. Eta gaurkoan entzun ondo. Pika taldea onartu beharko dugu lehendabizi, haiek jaso baitituzte 67 puztarri. Pika taldea! Eta ez bakarrik
maite iruditxoak, Itzuli mitzuriak! Seaska alkarteak ematen dizkiguna. Jori, jonku bana! Eta zer gehiago txiribiton? Diska bana ere. Eta esan dut bai pikak 67 puxtarri irabazi dituela. Baina saltsak ere beste hainbat 67 puxtarri irabazi dituela. Zara handi bat, saltsarentzat. Aspaldien ez genuen enolako berdintasunik, baina gaur bai, salsa eta pika izan ditugu berdindurik guztiak irabazle beraz, eta agur handi batez, bere alagatu zartxoak! Tira, urtsoak, zer moduz? Esan agur zuen lagun eta gurasoei. Agur! Bazer, ze iruditzen zaizue gure tortolika? Zer? Che, erantzunik ez, esan da politia gure tortolika, esan da ederra, txukuna, dotorea. Bai. Kontxo. Arrazoi, txiribiton. Zer dio txiribitonek? Beldurtuta daudela, zero kokilduta. Esaudetela kokilduta? Aurtxoak ez da harritzekoa beldurra izatea. Esango dizue, Mirri eta txiribiton lehenik ibili zirenean, txiribitonek pentsa nolako beldurra zuen, nigarret jardun zuen denbora guztia, nigarretan nigarret. Egia, dio! Nea zotinka ibilizan bidai guztian. Eta Mirri kakai. Mirri kaka egin zuen galtzetan bai. Ta zeinek esan dio hori, neskatu honi, Berak badaki. Aizue, ez didazue esan oraindik ze izen dituzuen? Nik basek eskiat izenak. Bai, nola dira bai, Krisantemo eta Filomena. Eset? Lander eta Arantza. Nola? Lander eta Arantza. Lander eta Arantza. Bai izena arraro bat dituztela eguneko mutik. Oso izen politak dira. Tira urtsoak, gaur tortolikan bagoaz bidai batetan. Zuekin gainera oso pozik lehenengo aldiz aurrak daramazkigulako gurekin. Eta badekizue tortolikan edonora joan gindezkela. Joan gindezke gerora, orainera, eta zenbat tipo ezagutu ditzazkegun tortolikarekin, Mirri eta txiribiton. Era guztietakoak. Pentsa, tortolikarekin ezagutu ditzazkegu indioak, bakeroak, eskimalak, piratak, mikeleteak. Hori ezagutzen dianik, bai. Ze, mikeletea? Bai, Mikel Lete, Xavier Lete kantariaren anaia. Zein zozo haize. Zer gertatzen zaiz, zegatik agorra? Txixalarrena. Ze? Txixalarri alago orain, Lander. Txixalarri. Esan nian komune bat jarri behar zela tortolikan, kontxo. Tortolikan nola jarriko diagun komuna. Etxoi, pixka bat. Ara paseta. Baina, kontu zibi, Mirri. Pasa una, Arantza. Mirri! Gauzi eginda Mirri. Erori eginda Mirri. Zaudete geldik, heldu zaitezke ondo, guazen lur hartzera. Ez dakit non arraio gauden, baina guazen lur hartzera. Ai, Mirri, gizajoa, ez zer gertatuko. Baina, Mirri, txiribiton, atora urtsuekin. Kontu zaurrak, lagundu irakau, Mirri gizajoa. Non erori zaigu ba, zulo batetan, tira. Tira, pixatzen dik, nazkante honek. Mirri, baina, behin leku biunean erori aiz.
kaskezurra ez dut buskatu. Izu da busetu, hain olekotza. Auskalo non gauden, Mirri. Txixontzi honen erruaren gatik. Tira, Mirri, Landerrek ez dik horren kulparik izan. Nolako golpe hartu duan. Ai, zeinotzak nagoen. Hau benipein Siberia duk, Mirri. Edo ifarpoloa. Nola izango da ifarpoloa. Tira, hotza handia dugu eta horrena zera izango da. Berotziko, Bai. egurra bildu eta sua piztu eta bero gaitezen. Bera, Hoize. Lander Arantza eta Mirri zoazte inguru hartara eta Txiribiton eta biok inguru Bai. honetan ibiliko gera txotxak biltzen. Tira, zoazte kontuz eta edurretan kontuz ibili. Mirri gezajoa, tira, berotu dadila urtsuekin. Gu biok guazen lanera, Txiribiton. Lanian, jaso egurra, kontxo. Kope, zu, tente eta goma kurtuta. Nola nitxente eta suma ekurtuta? Ni lanean ari naiz, Ze uste duzue? Vigilatzen ari naiz zelatan. Eset? Alperro. Ni alperra naizela. Bai? Ni alperra? Mirri alperra. Mirri alperra. Mirri alperra. Baina. Mirri alperra. Aixue! Hori ez da egia, nien naiz. Baizan alperra. Ez, baldagizu ez da gertatzen den. Erreuma dudala ikaragarria. Ai, nolako erreuma. Ai, zein gaixo nagoen. Benetan ezin dut kasik muitu ere egin. Ai, nolako erreuma dudan. Begira, horretxeatik zue jaso behar duzue dena. Segi jasotzen. Uf, nolako mina dudan. Ai, eta hoxe. Artz baten horrua. Bueno, Txiribiton, egur hauekin eta Mirri eta urtsuak ekarriko dituztenekin, zu polit bat egiteko badiagu, benipen, Alto. Ze gertatzen zain, Mirri? Artz ikaragarri baten horrua entzun diagu. Artz ikaragarri bat, non? Hor nun bait? Hor non bai? Bai. Eta aurrak? Genitzen oroitzen, eta aurrak? Ai, ama! Nik uste nian nire atzetik zetozela. Nire atzetik zetoz. Baina, Mirri! Etzekian usartu diren. Jauna, behin ekarriko tortolikan aurtsuak eta galdu, baina zer esango digute, haien gurasoak itzultzen gera. Ai, bilatu beharra ditugu, Mirri. Aurkituko dizkiagun non baiten. Kontxo! Ikuste... Artzaren horrua izan da, Mirri. Handik ez, nik uste handik datorrela. Nire ustez handik zitor... Nik uste handik. Edo pinute... Etxegia. Txirri, zer dira hor goian dauden, leizazul honetako marrazki hoiek? Mirri eta Txiribiton, okerrezpanago, leizazulo hau eta marrazki hoien arabera, gu orain paleolitikoan gaude. Ez, Txirri, okerabil. Gu ez geude paralitiko, Ez da, hastak irtena izan, Mirri. Paleolitiko garaian. Direla, eundaka eta milioikada urte izan zen munduak izan zuen garai hoietako bada paleolitiko. Zein tribuetako azarete zue! Jauna, Txirri, Mirri eta Txiribiton gara. Ezagituzu ezagutzen, ala? Ez dizuet ezagutzen ez! Ba oso gaixi zabiltzat dezuek, Zer kontxo dau? Alde mendik! Esan duzuet telebizioa ikusten, kontxo! Arkaiz basoetako nagusia, haserre dago, eta oso triste, alde mendik! Zaude. Igertzen zaio, haserre dago, Zu Arkaiz zera beraz? Ni, arkaiz naiz. Leizezulo ontako buruzagia! Tira. Dirudinez euskalduna da gainera. Euskalduna zara! Bai, euskalduna! Eta ze problema duzu, gizon? Nire seme aritz, basoetan galdu eginda! Nire seme aritz! Kontxo! Hori ez duk nobidadea? Arazo bera dugu, Arkaitz. Esango dizut, neska mutiko bat gurekin zetozdenak galdu egin ditugu guk ere. Txiribitone galdu bitu. Tira, Mirri. Neska mutikoak? Bai, galdu ditugu. Ez ditugu gehiago bizirik aurkituko! Ez, bere alaxe aurkituko Baina ditugu. zergatik ez ditugu aurkituko? Basoetako 8 beltzak hango ditu! Bai? 8ak? 8ak! Ez aldegu esan hartzazela. Ez altzen ba hartza gurea. Hartz bat ere badabil, baina 8 ere izugarri gaiztoa da!
Tira. Ez dago inongo problemarik, esango dizut. Hemen nonelako makilak izango dituzu noski, emai guztu makil bana, eta gu Lauro joango gera, eta 8 dela, hartza dela, borrokatuko ditu. Hori da, Lauro. Posta. Bai guztu makila. Tira, hartu makila Mirri eta Txiribiton, eta guazen hartza horren bila. Txirri, Zer? listo? Bai jauna, hartza ikusten dudanean, jata kanka zartako emango dio buruan. Ongi da. Txiribiton, listo? Honek ere bai. Ongi da. Mirri, listo? Bai jauna, gainera, gauza bat ekarri dut. Zer gauza? Irakutsiko dizuet. Itxoi, Ara, argazki kamara bat. Eta zertarako ekarri dut makina bat hemen? Horrela, hartza edo 8 edo dena den hori agertzerakoan, esango diot, geldirik, eta orduan Txiribitonek, kaskaburuan jota. Mirri Zerraldo. Txiribiton, ez zirate, honelako momentutan ere aldatzen, ez txorakeririk esan. Tira, honela izango da, goiontatik begiratzea eta ea aurrak ingurun batetan ikusten ditugun. Hori da, nik begiratuko dut. Bueno, zoaz bazu. Izalda zerbait? Han urrutian! Zer? 3 aurrak ikusten ditut, etorri! 3 aurrak jolasean! Bravo! Arit! Han ikusten ditut! Oraindik bizirik daude! Zein joko politak dakizkizuten? Da politagoak dakigu. Guk dinosaurien hortzekin, koiareak egiten ditugu. Eta hartzen atzaparrekin, kolezioak egiten ditugu. Eta guk futbolistan kolezioak egiten dugu. Futbolista? Eskerrak aurkitu zaituzte gula! Arkaiz, kezkatuak egunden non arraio ibiliko zineten. Gure tribuaren etorkizuna ziur dago! Artza madarikatua! Mirri Txiribiton aurtsuak onena hemendik hanka egitea dugu. Ez! Artza hori akatu beharra daukagu! Bestela ez digu pakean utziko! Bai, orduan zeu joan zaiten lehenengoa. Bai, neu jungo naiz, bai horixe! Kementsua dugu, hartutza, Bai, dudarik ez. Kontuz, aurra. Aritz. Horrogatzen ari dira. Hartza horrek arkaitzera bat txikituko duen Mirri. Ikusten duzu zein nolako indarra duen? Arkaitz, ies egin! Ez da ezer. Arrasta batzu besterik ez. Eskerrik ies egin diodan, bestela jango ninduan. Benetan ez dago gizonik hartza hori gaindituko duenik, Zer, Txiribiton? Ik bai? Hau sartzen alaiz. Hau sartzen aizela hartza horren kontra. Eutxi bat, Txiribiton, eutxi! Baina. Ai! Tira, Txiribiton, heldu modo! Eutxi, Txiribiton! Tira, Txiribiton! Eba jo ezkerrarekin! Gabor, Txiribiton, gabor! Hil egin du! Txiribitonek akabatu egindik. Benetan, Txiribiton, benetan Txapelduna! honen aiz. Munduko kampioia izi guztitan, Txiribiton. Txapelduna! Bai, emaiek, zera, arkaitz eta aritz, hartzazue, zera, hartzaren larrua pailazuen oroi garritzat. Hoixe! Eskerrik asko, ez dizuegu inoiz ahaztuko. Mil esker, urren arte, agur, aritz Goazen eta arkaitz. Agur! Txuek ere baina agur! Tira.
Zein iruditu zaizue gaurko gure abentura? Polita izan da. Eta, zer esango diozue gurasoei etxera iristen zaretenean berriz ere? Etzaiezu esan, galdu egin zaituztegunik, ez? Zer esango, aizue, eta naiz eta gurekin ondo egon gurasoak berriz ere ikusteko gogoa daukazue? Bai, noski! Bai, tira ba, guazen den bailen tortolikara, baina, agurtu ditzagun berriz ere arkaitzetariz. Zein joko politak zekizkiten? Bai, Aritz, bai, egin agur, egin agur.